Hirugarrena, heroiko ikusta kursalea. Galtzerdi luze hauekin gogoratzen naiz korta konkizen ontzanien, ez dakiz ediziotan izen zan, prakak lapurtu zizko bela 7, 8, edizio guztia horrela bibilitan. Mi general, solicito autorización para tener una audiencia con usted. Véalo con su superior. Es sobre la desaparición de un alumno. Se llama Mario Caicedo. Está en mi pelotón. Bueno, a ber, atzo azkenean Anatomy of a Fall pelikula komentatu gabe geratu nintzen. Eta 10 zerita sartu nintzen ikustea, eta ordu bat ala orduan gutxitan erten. Asko guztia ziten pelikula hau, baina problema badaket. 5. pelikula zen, eguneko 5. pelikula. 2 ordu terdi irauteguna, frantzesez eta inglesez, frantzesa ulertzeko azpitituluak irakurri behar dira. Orduan, agian etzan ordurik eta momentuik onena pelikula hau gozatzeko. Baina alare asko gustatu ziten. Familia bateko aitak lehiotik eroitea, edo bate bulteteu, edo zerbait gertatzea. Orduan, pelikula osoa doa, 2 ordu terdiko iraupenarekin, juizio baten. Sekulako gioiak, Orduan, asko gustatzat. Oin arte zinemaldiko ranking bat egin beharko bagenun, agian lehenengo postuan egongo altzan hau, ez dakit, baina oso gertu. Top 3an bai bentzet. Hau, Fingernails eta besten bat, La Sociedad de la Nieve. 3 horiek izango ziren gehien gustatzen eskitenak momentuz. Eta oain heroiko ikustetik gerten naiz. Eta hau ere, ostra, enun espero haino nahi zitia. 89 minutu iraute ditu, iraupen motxa, behar dana bakarrik kontatzeu, ez da beste zertan ibiltzen. Mexikon kokautako histori bat, gazte bat armada sartzea, 18 urte inguru dituna, eta armada hortan bere ilusio guztiakin sartzea, bere herrialdea babesteko, ez? Baina sartuta gutxira konturatzea dana ez dela pentsatzun bezala, zeberak duen gradua, baina gradua handiagoko jendea behakin sartzen aztea, orduan hor botere aldaketa asko daude eta hori izango gustatzen. Eta atzeneko esena, wow, atzeneko imagena, osea, ez esena, atzeneko planoa, ez dizu esango zein dan, baina, wow. Eta hain, berrez kursalea, uste ex-husbands tokatzatela, ena oso ziur, egia esan, pelikula gaztean ikusiko dut zer dakon. Bai, ex-husband zan, ex-husbands zan, eta gusta ez zait. Komedia feel good bat, erraz ikusteko pelikula bat. Normalan ez ditugu hain erraz ikusteko pelikula ikusten hemen. Ez dira proiektatzen olako gauzak, baina suerte pixkatekin, kursalean olako pelikula ikustea bakau. Eta bai pelikula ikusi dut gaur. Bia nahiko ona. Hemen biharrengo hau ex-husbands gehiago gustatzat. Baina biak ondo. Eta oin, 4:04 daket pelikula frantzes bat, Rosalie izena duna. Baskaldura egin berda, noizin behin. Noizbehin jatea, eta emakume bat, gizon batekin ezkontzea. Baina emakume hori eta emakume normal bat. Baizik eta problema badake, hori ezkontzea momentuan hori ez dakinez, igual dio, baina gero konturatzean nien eta esate jo benin zer gertatzean, orduan ja petzago gehiago gustatzen. Orduan, hau zen da. Hori izangoan ere atzuneko pelikula gaur. Gaur etzat asko grabatzea tokatzen, eta bizi pixket. Bizi, lasaitu, lo, jan, eta hori gauzak, horako gauzak ez. Gaurkoan bideo hau
zineako bideo hau, Coca-Colak ekoizteu, ez, ekoitzi ez, babestu. Oin dela gutxi egon dira hemen, ex-husbandeko aktoreak eta direktoreak eta produktoreak eta danak fotokolien, hemen fotokol bat jartze be. Hemen, San Sebastian, no, Zinemaldia, ez da gizte jartzen negi izan. Zinemaldia uste jartzeula, eta horataz ditu argazkiak. Baina ezin izan dut sartu, ze behan duela hilan naiz, ze jateren iten. Orduan, bueno, dana ezin da. A ber, bihar o etzi lortzeten hemen zerbait grabatzea, eta gero aparte behera geistea eta erakusiko izuet pixkat nola funtzionatzeun prentxako atala, prentxan dakeun gune horrek. Enaizela gehiagiz hartzen egia esan, baina hor dakeu zerbait berba dugu. Sartzen naizen bakarra da komunean juteko, hori bai. Osea, pelikulatik ustez, kursaletik gerteten naiz, edo Victoria Eugenietik edo nunbaitetik gerteten naiz, eta lehen gauza ditena, honea etorri, kursal azpiko lekura txixeite. Batemati interesatzen batzako. Ez da leku hau, lekuik horrena izango kritikak eta gauzak garbatzeko ez. Eiten euskiakin, eta ez da izan bakarra dut ditu, baina bastante, jendea dana hitzetetan da. Eto, hitzela dana beteta, ez da huekok. Eta hemen atzin beste tiktoker berlagun badaket. Ez da gizaikoan ezaten. Hemen jartzet kamera. Bueno, baliteke hau ez izatea planoik beharrena. Bueno, ez da gaizki, ez da gaizki plano aberrante holandez bat, ekondo. Bastante gustatzen zait leku hau, eta usoi ere bai, emateunez. Bitu zenbat usoaz. Epa, zemuz Zinemaldia, zenbat peli ikusi dituzu, asko? Bai, nik bai. Janek auta ez, claro, normal. Xokolatea urtuzat. Oin ze, oin hemen, jo, matxo. Egia esan lekunen hartu ere. Ez da posible urkotan txokolate gabe. On txokolate urtue. Ez, hola ez, ezin akan. Prinzipean ikua, Rosalie pelikula ikustea. Guazen. Ni dauketena behitu beharreko problema serio bada. Rosalie? Ez da gizte pelikula dan hori, ez dut hori ikusi. Beste bat ikusiet, dokumental bat, espainiar dokumental bat. Zertan nahi naiz? Ze pasatzen da nahi? Osea, ezin alde ze normali. Sartu naiz, hirugarren sala, nik uste ondo hainitzela. Sartzen naiz, tal, de repente batek esate dit, nire asintun zaude. Eta nire, ez ni nire asintu nago. Bueno, barkau. Beste leku baten eseitzea, aztea proiektzioa. Lehenuo bat etortzea itzitea, esateu, dokumental hau presentatzea datoz, ez da gizein, da ni, ostra, hau, nien hau dokumental bat ikusteko. Eta dokumentala aztea, eta bueno, pues ja està. Pues dokumental bat ikusiet. Oblidar-me del text completament, quedar com fora del temps i del lloc. Quina estació de l'any estem? Aquest matí ho sabia. La memòria falla, primer subtilment, i molt a poc, més contundentment. Bueno, a ver, etzon gaski. A ver, Espainiko aktriz bat, Alzheimerakin da dementziakin hasi izan oin dela 4 urte, gauzi da, ez dela ikusi nahi nun pelikula. Baina, bueno, zengo jo, Osea, atzo bat galdu nun, gaur ez dut galdu, baina beste bat ezartu naiz. Nila... Ez da egun oso borobili zen, baina alde nahi dugu. Bihar gehiago, 3. eguna jau gauta, 4. egun zai, así que, bihar arte.